saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Erabili behar ditugun esapideak hauek dira. Antza denez, badiruri, bihar euria egingo duela, omen, ez dakin noren arabera, dirudienez, eta ez dakin nork dioenez, horiek erabiliko ditugu. Leonardo, lehendabiziko esaldia egin duzu. Lehendabiziko esaldia da, denok ezagutzen ditugun zaratak ez ezik, beste soinu batzuk ere omen daude. Antza denez, ezagutzen ditugu zaratez gain, beste soinu batzuk daude. Beste soinu batzuk ere, badaude. Antza denez, ezagutzen ditugun zaratez gain, beste soinu batzuk ere badaude. Bai? Horrela egin duzu? Ez. Nola egin duzu zuk? Hau ixe da formula, Eta bestea nola egin duzu, ez dakiz zertaz, nola esan duzu zuk esalia, Leonor? Antza denez, ezagutzen ditugun zaratez gain. Bueno. Zaratez edo zarataz, depende singularra edo plurala den edo, Beno, bigarrena da. Diudi psikofoniak egitea edo noren esku dagoela. Bai. Oso ongi. Entzu, haumeka. Homen mundu bat da. Ez, egin behar dut beste modu batez. Jara bera, ezkere. Daiteke, homen daiteke. Hemen barruan, honek esan nahi du, esaten dute la. Esaldi honetan bezala, nola da, badirudi... La. Homen barruan dago. Orduan, homen erabiltzen dugunean ezin dugu la erabili. Barruan dagoelako. Bai, bai. Bai? Barruan dagoelako. Agintzen, kopiatzen ja, azken hitzak eta... Eta homen nun jartzen da? Homen pegatina bat da eta jartzen da aditz nagusia. Adibidez, hau zer da? Entzun. Homen daiteke. Entzun. Eta gero laguntzailea, aditz laguntzailea. Gaizki egin dut. Omen daitezke kasu honetan. Entzun ahal omen dira. Bai, beti omen, beti jartzen da agurbea. Omen jartzen da aditz laguntzailearen aurrean. Aditz laguntzailearen aurrean. Bai. Adibidez. Ezezko perpausa batean. Bueno, esaten dute bihar ez duela. Adibidez, ezezko perpaus bat. Esaten dute bihar ez duela eurikirik egingo. Bede guzkia, ju. Orduan, idatziko dute hemen dena. Esaten dute bihar ez duela euririk egingo. Bueno, kendu behar dute. Ez duela euririk egingo. Eta omen sartu behar dugu. Aditz auxiliarraren aurrean beti. Orduan,
bihar ez omendu euririk egingo. Bai? Esaten dute bihar euria egingo duela. Nola egingo dugu? Esaten dute bihar euria egingo duela. Euria bihar egingo omen du. Bai? Orduan, azkenean esaldi nola gelditu da? Nori tokatzen zaio? Arte honeko gailu elektronikoak erabiltzea aholkatzen bada ere, gailu arrunta erabiltzen entzun omen daitezke. Bai. Gailu arruntak erabilitakoa. Zientifikoen ustez, sineskeriak onak dira neguko arratsalde bat gustora pasatzeko. Nori tokatzen zaio? Onak dira neguko arratsalde bat gustora pasatzeko. Ongi ados, ezta? Ez, historian zehar metodo asko erabili ohi dira etorkizuna iragartzeko. Metodo asko erabili ohi direla etorkizuna iragartzeko. Ados? Bai. Ez. Ohi dira. Ohi dira. Bota? Ohi dira. Bai. Ohi dira. Bai. Irudienez, historian zehar metodo asko erabili. Hori dira etorkizuna iragartzeko. Hori da. Bai. Bai. Dirudienez, koma falta dago. Eta azkenekoa. Teoria honen arabera hiltzen garenean arima ez da erabat desagertzen. Teoria honek dioenez, hiltzen garenean arima ez da erabat desagertzen. Bai. Ados? Bai. Teoria honek dioenez, hiltzen garenean arima ez da erabat desagertzen. Eta ja, klasea bukatzeko, beno, azte bururako zelan daukazuen? Liburua. Eta gero badaukagu ere, liburua. Eta nominazioa. Azte burua da, bai. Baina nominalizazioa 5 minutu bakarrik dira. Baina egunero. Baina oso erraz, zuek mesanotxian eurri behar dituzu eta logartu baino lehen, argia itzaldi baino lehen, nola pasarik abat. Boste esaldi, amarre esaldi. Vamos, talot bezala. Bai. Hori da. A ber, horkitzen dudan hau. Horrein entzun gai bat egin behar dugu, baina. Bat. Begira, 18. orrialdean, oker espanago, bai, 18. orrialdean, hor bada historia bat. Euskaltegian, beldurrezko historia bat gertatu da. Baina, beldurgarria, Eta orduan zuek horrelako historio paralelo bat idatzi behar duzu hemen. Bueno, ni Julio Arin naiz, Arazurikoa, eta, bueno, hemen nago orain jubilatua nagoenez, pues denbora gehiago dut ikasteko, eta hori zeren ni beti da nik pensatu du hil arte egonen naizela euskara ikasten. Eta animalen naiz, Frantzian jaio nintzen, baina 14 urtekin Marrokozen bizi nintzen eta orain dela 20 urte hemen. Bueno, ni txikitatik ikasi nuen euskaldun batzuekin, ez?
ezen euskaldun giroa, baina bai batzuk bueno, alde eta hori. Eta pues ja hortik etorri zitzaidan burura nola euskera zerbait nirea eta zerbait gurea zela, ez? Orduan, bueno, pues beti nuen hor buruan ikasteko. Ta orduan hirurogeita hamargarren hamarkada nola, bueno, erreztasuna zegoen talde batean sartzeko ikasteko eta bueno, harremana gehiago izateko eta hori eta horrela hasi nintzen. Eta nire alabak eskola hasi zirenean konturatu nintzen, pues nik euskera ez nekiela eta ez nuen ezagutzen no, ulertzen ze de Montre egingo zutela eskolan eta hori. Arrazoi nagusia ikasteko, pues hori, komentzitu nintzelako zerbait nirea zela, gurea zela, lehen ala garai batean galdu zela gure herrian eta hori, eta bueno, berreskuratu behar genuela, hori, eta horregatik hasi nintzen. Eta Malen, zure kasuan? Pues ni beste lekuetan bizi nintzen eta han ikasi nintzen haren hizkuntzak eta orain hemen bizi naiz eta uste dut importantea da hizkuntza ezagutzea. Bueno, nirea balio izan du alde batetik ikasteko zerbait, baina hori baina agian bueno, berdin, importantea, zenbat jente ezagutzen dudan, ez? Claro, egon naiz urte pilo bat ikasten, ahal dudanean apuntatzen nintzen, gero batzutan udako porretan ere, aprobetsatzen nintzen ikasteko, orduan, jente pilo bat ezagutu dut, eta hori oso, oso importante izan da, eta bueno, gaur egun, pues berdin. Nik uste dut maila oso, mailan oso erosoa da, oso gustora etortzen gara klasera, jende alaia eta denok badukagu mai berdina eta denok ikasten ari gara, horregatik uste dut errezagoa da hitz egitea, ez dira espertoak eta faioak eta hori, pues, eta lotza desagertzen da. Errezena niretzat egunero etortzea, klasera etortzea, oso, osea, erosoa sentitzen gara eta hori, eta errezena da hori. Baina gero zenbat eta gehiago ikasten ari dugu, pues ja aplikatzea zailagoa da. Niretzat errezena da, bueno, hemen nagoenean pues bai, oso gustora nago eta bai, oso komodo ez. Eta zaiuna etortzea. Zeren beti duzu zerbait egiteko eta beti presaka ibili behar duzu hori bukatzeko ona puntuala etortzeko eta baina bueno, hala. Bueno, ni bai, ni normalean etxean hitz egiten dugu. Bueno, batzutan semeekin eta lagunekin, bai, saiatzen naiz gainera, ez? Naiz eta haiek agian erderaz erantzun. Eta gero kanpoan herrian hitz egiten du baldin badakite norbaitek euskera dakiela eta hori berari beti saiatzen naiz hori euskeraz egitea. Eta zure kasuan, Malen? Ni aukera bai badaukat. Herrian kuadrilla euskaldun zarra da, baina euskaldun peto-petoak eta nik batua ikasten ari naiz. Ikasten ari naizen ez, pues, haiek rifarre egiten dute. Que hori ez da esaten eta nik pues bai, baina eske azkenean lotza ematen dit eta etxean alabekin ez, azkenean azerre
bukatu dut, eta eske berak esaten didate, zuk aur bezala hitz egiten duzu, eta nik azkenean azertzen naiz. Ba, ni uste dut, bueno, batzuk bai egiten dutela, ez gehiegi, baina badagoela jente dakiela eta zu haiei zuzentzen badiozu euskeraz, bai, bueno, hitz egin dezakete, baina kostatzen da. Kostatzen da, hori ja hasieratik hastea euskara egiten. Nik uste dut bai ere gero eta gehiago, baina nire ustez 20 urte aurretik jende gazteena ez dakit, ez nago ziur. Nik uste dut 20 urte aurretik bai. Bai, egian hori egia da, ikastolara joan direnak hasten dira euskara egiten semeak izaten bai. Dutenean. Momentu horretan ematen du saltora. Bai, ni saiatzen naiz hitz egitea eta euskaldun berriekin eta ikastolan egon direnekin, bueno, nahiko ongi eta oso bai, firme jartzen naiz haiekin hitz egiteko, ez? Etxean bezala. Arazo gehiago dauka euskaldun zarrekin. Zere, bueno, beti gago, doinuarekin eta zailago dela ulartzeko eta ordun bai, bildurra gehiago ematen dit, baina bueno, saiatzen naiz bildur hori mostea. Ta zure kasuan, Malen? Eske nik ez daukat aukera aukera nahikoa. Bai. Nahikorik, eske euskaldun euskaldun zarraekin haiek ja badute ohitura eta zuk zuri aizki no zen mazik. Zuretzat esfortzu bat da. Bai, eta haiek ja badute ohitura zuretzat gaztelania hitz egiten eta haiek eske ezin dute hori egin. Eta azkena eskena me sale. Aurrekin eta beste jendearekin bai, baina zuretzat ez eta ni jo, pues zuen artean hitz egin eta ni ulertzen dut dena eta azkenan beti ulertzen dut eta baino ulertzen no. Entzuten dut euskeraz hitzen, baino aukera ez irratia entzuten dut eta dena, baino nik hitz egin ez. Irratia entzutea oso, bai. Bai, egunero. Eta nik beti eramaten du kotxean eta hori, eta hori belarria pizkat egiteko. Bai, baina bakarrik entzut. Bueno, alde honak, bueno, gaur egun dagoela aukera gehiago ikasteko, ez? Txikitatik batez ere, eta, bueno, gero euskaltegian eta hori, baina txikitatik batez ere hori ona da. Eta gero ere ona da, giroa pizkat aldatzen ari da horrekin, ez? Orain dela urte batzuak arte, pues, zegoen erdi gaizki ikusita, ez? Eta jente asko galdu du lana goiko, lana puesto ona eta hori agian bere semeak ikastolara eramate zutenean eta hori eta bueno, alde horretan normalizatu pizkat normalizatuago ez dago denetarik baina horretaz ez. Eta gero alde txarrak pues kriston pena da, beste jende joaten da ikastolara, egoten da ama sei ala gehiago ikasten eta gero hori kalean ez da eta nabaritzen hainbeste, ez? Eta haien artean, ez? Lehen esan duguna, agian konturatzen dira gero hasten direnean haiek semeak izaten, ez? Eta bitartean, pues ez da, ez, eta en fin, hori behar da pixkat kaleko giroa ere eta hori pizkat. Eta bero, unibertsitateak ez da aukate okerarik, no? Euskerak ikasten, nik uste dut ez, no? Orain hasiko da
bai, no? Bai, euskera. Rama batzu. Eta FP-en, nolazten da, formazio profesionalean, bai. oso arraroa da, zerbait egitea. Eta hori pena da, zeren, bueno, batzuk ikastola joaten direnak, ala, del modelo de joaten direnak, pues, ezin zuten jarraitu horretan, eta gaur egun, iaia erdiak, lanbide heziketa egiten dute. Eta ez dago. Bueno, ni uste dut forma hon bat dela euskera hitz egitea. Zu kuadria batean baldin bat zaude eta dago bi euskera egiten dugunak eta hori berekin euskera egitea eta beste pizkate enbidia ere sentitzen dute, ez? Hori. Eta hori da forma bat, ja, bueno, animatzeko beste jendea gian, zia, joder, haiek egin daiteke horrela euskeraz, eta dira, gu bezala hori, ala, eskolan, tabernan, gaude, beti dira, eta joder, haiek egiten dute eta nik ez. Hor dut, pixkaten bidea sartzeko, Nik uste dut hizkuntza oso polita dela eta hizkuntzak ikastera pues ere oso polita eta oso entretenigarria dela eta gainera hizkuntza hori, osea euskeraz orain gero eta gehiago entzuten gara kaletik eta tabernatik eta hori eta entzutea, pues oso ona da guretzat, no? Ba, gero beste gauza, bueno, hori egiten du. Etxe egiten duzunean eta hori eta jakin arastea bestei, nola, zerbait gurea dela. Oso importantea dela eta zerbait galduta eta gure eskuetan dago, bueno, zerbait jartzea. Bai. Nik iaz irabazi nuen AEKako lehiaketa bat irabazi nuen eta leloa zen nola zen, a ber, placer bat bizio bihurtu zen. Ezke niretzat, osea niri asko gustatzen zait hizkuntzak, no? Horrokorrean eta ikastea ere, osea eta ez da hain zaila, nik uste dut ez da hain zaila. Eta hori placer bat bat izan zen lehen, baina gero ja, gero eta gehiago badakizu, pues ja, pixka bat gehiago nahiago duzu, no? Eta hori, azkenean, pues egun hori pizio bat bezala. Ni, lema bat, hori lehen esan bezala, gurea defendea dezagun, hori bat. Eta gero ere, ez dakit, nola, gure burua, irikiago izan. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.